Oye, compadre. Ajá, compadre. Pasa la consigna. Hay que darle mecha a la dictadura. Hay que darle mecha a la dictadura. Hay que darle mecha a la dictadura, man. Ongi etorria entzule Radio Venceremos podcastera. Alberto Matxain naiz eta gaur El Salvadorera joango gara. Vamos a ver todo el mundo ahí. Todo para la insurrección. Todo para la victoria. Agian jakingo duzu, Radio Venceremos Frente Farabundo Martí para la Liberación Nacional Guerrillaren irratia izan zela. Diktadura militarrari aurre eginez, FMLN iraultza demokratikoa egiten saiatu zen, eta insurrekzioak porrot egin ostean, El Salvadorren 12 urtez luzatu zen gerra zibil latza izan zen. Gaurkoan, FMLN protagonista izan zuen borroka prozesuari buruz ariko naiz, eta labur bada ere, Radio Venceremos irratia aurkeztuko dizut. Llamando a todo el pueblo en especial a fabricar el armamento. Ertamerikako herri txiki bat da El Salvador. Azalera aldetik Euskal Herria baino zertxo baita handiagoa da, eta 1981ean gerra hasi zenean ia 5 milioi biztanle zituen. Amerika osoko dentsitate demografiko handienetakoa du El Salvadorrek. Hegoaldean du kostaldea, ozeano barera ematen duena, eta Honduras eta Guatemala ditu mugakide. Mendikateak baditu ere, bere orografia eta bere dentsitate demografikoa ez dira oso aproposak gerrilla jardunerako. Vamos pobladores a colaborar, balas y machetes hay que preparar, hombres y mujeres todos. 70ko hamarkadan Latinoamerika osoa estatu batuen imperialismoaren grabitazio eremuan bazegoen, Ertamerikan fenomenoak intentsitate berezia zuen. Munduko zonalderik pobreenetakoa zen, zilegitasun eskaseko gobernuak edo diktadura militarrak indarrean zeuden, eta jankien eskuartze politiko, ekonomiko eta militara garrantzitsua eta nabarmena zen. Ondorioz, gatazka sozial handiak zeuden eta errepresioa basatia zen. Ordurako, kubatar iraultzak inspiratuta, Guatemalan 4 gerrilla zeuden, Nikaraguan Somozatarren diktaduraren kontrako borroka urte erabaki horrak bizitzen ari ziren, eta El Salvadorren masa borrokaren garapen oso indartsu batekin batera, lehen talde armatuak sortu ziren. Talde horiek FMLN sortuko zuten, Latinoamerikako gerrillarik potenteenetariko bat bilakatuko zena. El Salvadorreko gerran Euskal Herritik joandako voluntariok parte hartu zuten, mediku, erizain, kooperante edo gerrillari. El Salvadorren borrokan hil ziren Pakito Arriaran, inguratuta zegoela soinean zeraman Granada estandarazita, eta Marta González armadaren eraso batean. Eta beste eraso batean, soldaduek haurdun eta bala zaurituta zegoen Begoña García medikua exekutatu zuten. Eta hamarkada batzuk El Salvadorren zeramatzan Ignacio Llacuria portugaletear teologoa, Ertamerikako Unibertsitateko errektorea, heriotzaren eskuadroiek hil zuten. Hau ere haien historia da. Y con el triunfo de nuestra revolución vamos logrando la ansiada libertad. Eta hasi baino lehen, gogoratu podcast hau Mastodon bidez edo podcastak entzuteko edozein aplikazio bidez jarraitu dezakezula. Ez baduzu aplikaziorik ezagutzen, Antenapod gomendatzen dizut. Doakoa da, ez duzu konturik egin behar eta ez du publizitaterik. Irabazi asmorik gabeko jendeak sortu duelako. A participar en la lucha popular. Vamos pobladores a colaborar, balas y machetes hay que preparar. Eta sarreratxo hau eginda, goazen ikustera nola sortu zen FMLN. Sigamos muchachos en la incorporación, no liquidando la revolución. Sigamos muchachos en la incorporación, no liquidando la revolución. Para todos abiertos, para la insurrección, para todo el mundo. Vamos entrando. No tiene que dar celebrar con cuidado, mire. Ya terminó la hora de estar espectando. De estar de espectador, compadre. Vamos todos. Balas, machetes, clavos. Toda la familia. Vamos, compadre. A ver aquí, a ver contigo, compadre. Vamos a ver. Buena mujer y don Juan. Todo mundo. Sus hijas, María. Parando el armamento, compadre. Vámonos, hombre. Vámonos los dos, compadre. Y la tortilla y su botiquín. Historia de las guerrillas en América Latina liburuan, Fernando Arto de Vera Unibertsitate Konplutenseko irakasleak gerrilaren sorrera eta 12 urteko gerra zibila azaltzen ditu.
Arto de Berak azaltzen du, Kubara begiratu beharra dagoela El Salvadorren eta oroar Latinoamerika osoan 60ko hamarkadatik aurrera jardun ziren talde armatuen sorrera ulertzeko. Kubatar iraultzaren arrakastak galdera bat planteatu zien Latinoamerikako mugimendu komunistei. Fidelek gidatutako iraultzaren bidea balekoa da Latinoamerikako gainontzeko herrientzat, ala Kubakoa irlaren baldintza espezifikoek eragindako salbuespen bat da. Si Vietnam no se rindió, si Cuba no retrocedió, si Nicaragua venció, El Salvador vencerá y Guatemala vencerá. Galderak Latinoamerikako komunismoa banatu zuen. Alde batetik, alderdi komunistetako aparatuek eta militante gehienek Sobietar Batasunaren tesiarekin bat egin zuten. Stalinek formulatutako tesi honen arabera, bere egiturazko atzerapenaren ondorioz Latinoamerika iraultza ezinezkoa zen etapa batean zegoen. Ondorioz, borroka armatu iraultzailea planteatu baino lehen, etapa demokratiko burges bat igaro behar zuen, zeinean iraultzaileen egin beharra izango zen feudalismoa gainditu eta kapitalismoa garatzea. Horrela, proletariotza sortuko zen, eta klase sozial honek iraultza gidatuko zuen subjektu iraultzailea osatuko zuen. Hortaz, goizen borroka armatua praktikatzeko, eta borroka legal eta elektorala lehenetsi behar zen, burgesia nazionalaren sektore demokratikoekin aliantzak bilatuz oligarkia feudalari aurre egiteko, Latinoamerikara kapitalismoa eta demokrazia burgesa ekartzeko helburuarekin. También Nicaragua le está derrotando y en Guatemala. Tesi honen aurrean, alderdi komunistetako sektore minoritario batzuek, gazteek, ikasleek eta hirietako sektore profesionalek osatutakoak beste irakurketa bat egiten zuten. Kuba Latinoamerikako herrialderik atzeratuenen artean zegoen eta imperialismo estatubatuarraren menpe zegoen beste inorez bezala, eta iraultza posible izan zen. Honek Stalinen eskema baliogabetzen zuen. Demokrazia burgesaren etapa igarotzea ez baizen beharrezkoa iraultzarako baldintzak sortzeko eta ondorioz iraultza posible zen. El Salvadorren Latinoamerikako beste herri askotan bezala, tesi honek indar hartu zuen. El Salvadorren kasuan, 70ko hamarkadan eman ziren faktore ezberdinen konfluentziak FMLN-ren sorrera ekarriko zuen. Nazio askapenerako Farabundo Martí frontearen hastapenak 70ko hamarkadan bilatu behar dira. Hamarkadak ziren gobernua militarren eskuetan zegoela, eta askatasun faltaren, ezberdintasun sozialen eta herri sektore zabalen pobreziaren ondorioz El Salvador pilpilean zegoen. Masa mobilizazioen areagotze bat eman zen, estatuaren biolentzia eta errepresio basatiaren ondorioz borroka legala garatzeko espazioa gero eta murritzagoa zen, eta urte gutxiren buruan 5 talde armatu komunista sortu ziren, baina baita gobernuari leialak ziren heriotzaren eskuadroiak ere. Egoera aurre insurrekzional honi nazioarteko eragina gehitu behar zaio. 1979ko uztailean, El Salvadorretik oso hurbil dagoen Nikaraguan, nazio askapenerako fronte sandinistak insurrekzio baten bidez Somozatarren diktadura botatzea lortu zuen. Sandinismoaren 3 korronteak batu izana funtsezkoa izan zen iraultzaren arrakastarako, eta honek eragin zuen El Salvadorren talde iraultzaileek batasunaren garrantzia oso presente edukitzea. Gainera, Kubatar gobernuak eta Fidel Castrok berak salvadortarrak batasunaren garrantzia ohartarazi zituzten. Eta horrela, 1979 eta 1980 urteetan zehar, 5 erakunde armatuk nazio askapenerako Farabundo Martí frontea sortu zuten. Aipatutako liburuan, Arto de Berak El Salvadorreko iraultzaileen printzipio ideologikoei atal bat eskaintzen die. Merezi du, labur bada ere, atal honi arreta jartzea. Hirurogeita hamarreko hamarkadan sortu ziren talde armatuek abanguardia bokazioa zuten, demokrazia burgesa errefusatzen zuten eta hauteskundeetan parte hartzeari aktiboki uko egiten zioten. Haientzat boterea eskuratzeko bide bakarra borroka armatua zen, baina haien ezaugarrietako bi eklektizismoa eta irudimena izan ziren, Sobietar Batasunak transmititzen zuen ortodoxia zurrunaren aurrean. Marxismo-leninismoarekin batera, 78ko maiatzak eta askapenaren teologiak eragin nabarmena izan zuten El Salvadorreko gerrilengan. Baina iraultza sozialista erakunde armatuen maximoen programa zen, eta El Salvadorreko testuinguru zehatzean,
FMLN jaio berriak Ezker Sozialarekin eta Frente Demokratiko Revoluzionario talde politiko ezkertiarrarekin minimoetako programa baten inguruan aliantza egin zuen. Programa sozialdemokrata zen, interklasista eta antioligarkikoa, sandinisten esperientziaren eragin nabarmena zuena. Txiletar sozialismorako bideak martxan jarri zituen hainbat neurri planteatzen zituen, banka eta kanpo komertzioaren nazionalizazioa esaterako, baina sozialismo edo iraultza sozialista aipatu gabe. Haien malgutasun ideologikoari esker, FMLN osatzen zuten taldeak gai izan ziren helburu estrategikoa, hau da, iraultza sozialista eta praxi posibilista bateragarri egiteko. Eta hala eta guztiz ere, gerrilla osatzen zuten talde ezberdinen artean desadostasunak eta tentsioak izan ziren. Adibidez, batzuk Nikaraguaren adibidea jarraituta insurrekzioaren bidearen alde zeuden eta beste batzuk bide hau ezinezkotzat jota gerra herritar luzearen alde egiten zuten. Eztabaida teorikoa urteetan zehar luzatu bazen ere, ikusiko dugun bezala, FMLNek bere jarduna une bakoitzan errealitate printzipioaren arabera doitu zuen. Hirurogeitamarreko hamarkadaren azken urteetan, El Salvadorrek gatazkaren azelerazio bat bizi izan zuen, mobilizazioek gora egin zuten eta ezkerreko talde armatuen jardunari armadaren errepresio basatia eta gobernuaren aldeko heriotzaren eskuadroien biolentzia partikularki ankerra gehitu zitzaizkion. Ezkerreko talde armatuek ere haien jarduna gogortu zuten. 1979an, Frente Popular de Liberación erakundeak hezkuntza ministroa exekutatu eta Hego Afrikako enbaxadorea bahitu eta hil zuen besteak beste. Urrian, armadako ofizial talde batek estatu kolpea eman zuen. Behin-behineko gobernu junta batek agintea hartu eta setio egoera eta etxeratzea agindua ezarri zituen. 1980ko martxoan, frankotiratzaile batek Oskar Arnulfo Romero San Salvadorreko hartzapezpikua hil zuen. Giza eskubideen eta pobreen defendatzailea, Romero ahotsik gabekoen ahotsa bezala ezagutzen zen, eta bere hilketa mugarri bat izan zen Gerra Zibilaren aurreko fasean. Izan ere, askok bere hilketa Gerra Zibilaren abiapuntutzat hartzen dute. Eta egun batzuk beranduago, frankotiratzaileek hiletan parte hartzen ari ziren 10.000 pertsonen kontra tiro egin zuten, 41 pertsona hilez eta 200 bat zaurituz. 1980an erregimena oso gogor aritu zen. Heriotzaren eskuadroiak jotake aritu ziren herri mugimenduko liderrak, militante soilak eta haien familiak kupidarik gabe hiltzen. Gerrilaren eraginpean zeuden zonaldeetan erasoaldi ugari egin zituzten. Maiatzan, Txalatenangon, FMLNren kontrako ofentsiba batek 100 pertsonek haien etxeetatik ihes egitea eragin zuen. Armadak eta paramilitarrek eraso egin zieten 300 eta 600 hildako artean eraginez. Sarraskia, Masakre del Rio Sunpul bezala ezagutu zen. Abuztuan, behin-behineko gobernu juntak emergentzia egoera ezarri zuen. Irailean, heriotzaren eskuadroiek ezkerreko 6 lider bahitu, torturatu eta exekutatu zituzten. Giro jasangaitzak herri erakunden repliege bat eragin zuen, eta militante asko talde armatuetan integratu ziren. Eta abenduan, sortu berria zen FMLNek adierazi zuen bere gerrilari zutabei borrokarako posizioak hartzea agindu ziela. Hermanos del Salvador y del mundo, desde
Desde este instante comienza a transmitir desde algún lugar de El Salvador, Radio Venceremos, emisora del Frente Farabundo Martí para la liberación. 1981 urtarrilaren 10ean, Nikaraguar insurrekzio arrakastatsuak inspiratuta, FMLNek ofentsiba final deitu zuena abiatu zuen diktaduraren erorketa eta garaipen iraultzaile azkarra lortzeko helburuarekin. Aurreko hamarkadako mobilizazio zikloan metatutako potentzia herritar eta militar guztia erasoaldian inbertitu zuen. Egun hartantxe, Radio Venceremosek bere lehen emisioa egin zuen. Entzun ditugun hitzak lehen emisioaren lehen hitzak dira. Gerrilak El Salvadorreko kuartel militar garrantzitsuenei eraso egin zien. Garaipenak azkarra izan behar zuen, baina armadak erasoaldiari eutsi zion. Besteak beste, gerrilari asko ez zutelako esperientzia militarrik eta Estatu Batuek armadari berehala funtsezko babes militarra helarazi ziotelako. Gerrilak espero zuenaren kontra masak ez ziren matxinatu. Herri mugimendua ahul zegoen errepresioaren aurrean militante asko gerrilan sartu zirelako, eta bestalde, matxinada babestu zezakeen jendea beldurrak jota zegoen. Eta masen matxinada gabe, borrokak luzatzen hasi ziren, eta gerrilari denbora kontra jarri zitzaion. Ofentsibak ia bi aste iraun zuen eta 100 hildako utzi zituen. FMLNek sekulako gaitasun militarra erakutsi zuen, baina ez zuen boterea eskuratzea lortu eta hirietatik landa eremura erretiratu behar izan zuen. FMLNren erretiratzearekin batera, herri mugimenduko kide gehiago berarekin erretiratu eta gerrilan sartu ziren, eta FMLNek bere erretaguardia bilakatu zen landa eremua matxinatu zuen, jende ugari gerrilara batuz. Horrela, gerrilak bere burua nabarmen indartu, erretaguardia sendotu eta momentu insurrekzionaletik gerrara pasatzeko herri armada osatu ahal izan zuen. Bestalde, ofentsiba honek ekarri zuen nazioartean FMLN indar beligerante zilegi bezala aitortua izatea. FMLNek hurrengo hilabeteak erretaguardiaren eta herri armadaren eraikuntzan eman zituen El Salvadorreko iparraldeko mendietan. Uztailan, insurrekzioa abiatu eta 6 hilabetetara ekintza ofentsiboak garatzen hasi zen. 100 gerrilarik osatutako zutabeek helburuei eraso egin eta kontrola bereganatu edo alde egiten zuten. FMLN El Salvadorreko iparraldean landa eremuan erretaguardia estrategiko bat egonkortzea lortu zuen eta borrokarako gaitasuna nabarmen handitzea lortu zuen, 2500 gerrilari inguru izatetik 10.000 izatera pasatuz. 5 frontetan jardutera pasa zen. 1981 eta 1983 artean FMLNek gerra irekia egin zuen, 1000tik gora gerrilarik osatu zituzten brigadetan, bakoitza bere batalioiekin. Ez ahaztu El Salvador Euskal Herria baino pixka bat handiagoa dela eta garai hartan ia 5 milioi biztanle zituela. Erreferentzia honek FMLNren indarrari eta gerraren dimentsioari buruzko ideia garbiago bat ematen digu. Mila 1982ko ekainan, zenbait porrot jasan ostean, El Moscarrongo batalian FMLNek egoerari buelta eman zion. Armadari 200 hildako eragin, soldaduak lehen aldiz preso hartu eta 50 bat arma espropiatu zizkion. Gerrilak konfiantza berreskuratu zuen eta batalia handien garaia ireki zuen. Los soldados disparaban sin ninguna compasión. Armadaren errepresaliak ikaragarriak ziren, zibilen artean sekulako sarraskiak eraginez, gerrilla babestearen edota laguntza eman izanaren susmopean, ihes egindako pertsona ugari gerrillara batzea eraginez. Sarraski hauetako asko Atlacat batalioiak egin zituen. Batalioi hau Fort Braggen entrenatua izan zen, Estatu Batuetan, eta harreman estua zuen El Salvadorren zeuden aholkulari eta indar berezi jankiekin. 1200 soldaduk osatzen zuten eta arduraduna Domingo Monterrosa teniente koronela zen, gerrako arduradun militar ankerrenetarikoa. Bera izan zen El Mozoteko sarraskiaren arduradun nagusia. Abenduan,
Gerra hasi eta ia urtebetera, Atlacat bataioiak El Mozoten 1000 biztanle inguru hil zituen, Erta Amerika garaikidean egindako sarraskirik larriena. Final del 81, que en el llano del Mozote, al norte de Morazán, los autores de este crimen fue el batallón Atlacat. Mila 1981ko urrian, Lakeseran, Usulutanen, armadako operazio batean 500 zibil hil zituen. El Calabozo kantoian 200 gizon emakume eta ume hil zituzten 1982ko abuztuan. 2 egun beranduago, Cerros de San Pedron, armadako hegazkinen bonbardaketek 300 hildako eragin zituzten. Gerran zehar, soilik Txalatenango departamentuan 60 sarraski inguru egin zituzten populazioaren kontra. Los derechos de este pueblo tan sufrido. Radio Venceremos irratiak El Mozoteko sarraskiaren lekuko izan zen Rufina Amaia elkarrizketatu zuen. Bizirautea lortu zuen pertsona bakarra izan zen eta senarra eta 4 seme-alaba hil zizkioten. Y ahora hacemos contacto con una de nuestras unidades móviles, la cual desde la población de El Mozote trae nuevos testimonios sobre la masacre efectuada por la dictadura en el departamento de Morazán, donde asesinó a sangre fría a alrededor de 1000 campesinos salvadoreños. Adelante, compañeros. En estos momentos, la unidad móvil de Radio Venceremos se encuentra con una señora víctima de la represión en El Mozote, jurisdicción de Meanguera, en el departamento de Morazán. Señora que logró sobrevivir a la masacre perpetrada por los cuerpos represivos en ese lugar y en otros caseríos del departamento. Compañera, ¿podría decirnos su nombre? Rufina Maya. ¿Cuántos años tiene? 38. Compañera, tenemos entendido que usted fue testigo de la masacre y víctima de ella en la población del Mozote. ¿Podría narrarnos cómo sucedieron los hechos? El día viernes del 12 de diciembre llegaron a sacar a la gente a las 5 de la mañana de las casas, a alinearlas en la placita del frente de la ermita. Y de allí los tuvieron, allí los niños desnudos, aguantando frío, y de allí los llevaron a las casas a encerrarlos. Los hombres los encerraron en la iglesia y nosotros los encerraron en la casa de Alfredo Márquez. De allí los tuvieron aguantando hambre y sed hasta las 6 de la tarde. Empezaron a las 12 del día, mataron los hombres. A las 2 de la tarde sacaron las muchachas a los cerros, las llevaron y las tuvieron hasta las 6 de la mañana otro día. De allí las mataron y las... 1983ko amaieran, FMLNren komandantziak txosten bat eztabaidatu eta onartu zuen, Situación revolucionaria y escalada intervencionista en la guerra salvadoreña izenburu zuena. Txostenean, gerraren lehen 3 urtetako estadistika orokorrak jaso zituen. Oso argigarriak dira. Gerraren lehen 3 urteetan, FMLNek armadari 14.944 baja eragin zizkion, eta 2.065 soldadu preso hartu zituen. Hortaz, hildako, zauritutako eta atxilotutako soldaduak denera 16.509 ziren. Honekin batera, etsaiari berreskuratutako armak denera 5.157 izan ziren, 4.862 fusil, 100 metralleta arin, 5 metralleta astun .50 kalibrekoak, 81 granada jaurtigailu, 80 milimetroko 40 kainoiarin eta kalibre ezberdinetako 61 mortero. Bestalde, gerrilak garrantzi handiko 3 kuarteli arrakastaz eraso egin zien, eta beste baten kontrola eskuratu zuen. Ilopango base militarraren kontrako komando ekintza baten bidez, El Salvadorreko armadaren 20 hegazkin eta 8 helikoptero, armadaren aire indarraren gehiena suntsitu zituen. Estatuko 2 zubi garrantzitsuenak eztandarazi eta komunikazioen 130 erabile ezin utzi zituen.
Galera ekonomikoa, FMLN-eren komandantziaren txostenaren arabera, garaiko $1.000 milioi gorakoa izan zen. Los fusilitos cantan besan toditos y hacen un coro que se oye bien bonito. 1984an, armadaren zuzendaritza estrategikoa Estatu Batuen esku gelditu zen, eta inbertsio handia egin zuten soldadu berriak errekrutatu eta armada modernizatzeko. Denborarekin, soldadu kopurua biderkatzea lortu zuten, eta aire armadari, hau da, hegazkin eta helikopteroaren erabilerari garrantzi handiagoa eman zioten. FMLN ohartu zen, gerrilla benetan indartsua izan arren, armadari ezin ziotela gerra erregularraren bidez, hau da, armaden arteko gerra konbentzionalaren bidez, irabazi. Hau horrela, FMLNek estrategia aldatu behar izan zuen. Batetik, garaipenaren aukera ezinezkotzat jo zuen, eta irtenbide negoziatu eta adostutako aukera planteatzen hasi zen. Eta bigarrenik, 100 gerrilarik osatutako zutabe eta brigadak baztertu eta gerrilari gutxik osatutako 100 unitate sortu zituen. Eta herriarekiko harremana gehiago lantzen hasi zen. Aurrerantzean, gerrilariak militante integralak izango ziren, herriari begira lan politikoa ere egingo zutenak. Hay unos grandes, también hay chiquititos, cuales G13 y las M16. Estos fusiles se arman rapidito, ponele coco y verás qué fácil es. Los pales son largos como una escoba, de 20 tiros es su hermoso cargador. Lanzan granadas y disparan trazadoras, y su calibre es 7.62. Mira la guinda. Hurrengo urteetan, gerra inpas batean sartu zen. FMLNek estrategia berritua eta gaitasun militar aparta baliatu arren, gatazka egonkortu egin zen. Bi etsaiak gai ziren bestearen garaipena ekiditeko, baina ez ziren gai etsaia garaitzeko. Enpate egoera luzatzen hasi zen eta horrela irtenbide negoziatuaren beharra indartzen joan zen. Aldeek elkarrizketa eta negoziazio prozesu ezberdinak garatu zituzten, baina porrot egin zuten. FMLN bere ildoa doitzen joan zen eta 1989an lehen aldiz hauteskundeetan parte hartzeko borondatea erakutsi zuen. Gobernuan zegoen haren alderdi ultraeskuindarrak aukera ukatu zion eta gerrilak abstentziora deitu zuen. Hauteskundeetan, erroldaren 72%ak ez zuen bozkatu. Urte erdira, FMLNek ofentsiba handi bat garatu zuen El Salvadorreko 5 hiri nagusietan. Komandoak hirietan sartu eta iluntzean, milaka gizon eta emakumek erasora jo zuten. Armadak setio egoera ezarri zuen. Biharamunean, FMLNren indar militar osoa hirietan sartu zen hiri komandoei laguntzera. Herritarrek hasiera batean babes txikia eskaini zioten gerrilari, baina egunak pasa ahala beldurra galtzen joan ziren. Soldaduen aldean, gerrilariek ez zuten beldurrik ematen eta jendea ongi tratatzen zuten. Mira la guinda del enemigo al escuchar su valiente charchalea. Van avanzando y van gritando al corazón del opresor hay que apuntar. Azaroaren 15ean, Las 1001 historias de Radio Venceremos liburuaren arabera, armadak kolapsatzear egon zen. Auzo txiroek gerrilarekin bat egin zuten. Egun hartan bertan, gauean, El Salvadorreko armadako arduradun nagusiek eskalatzea erabaki zuten. Gerrilla zegoen auzuneen kontra hegazkinak erabiliko zituen. San Salvadorreko auzo pobretako egurrezko etxetxoak eta txabolak hegazkinetatik ametraiatu zituzten, auzokideen artean hildako mordoa eraginez, eta Atlakat bataioiak disidentziaren arduradunak konsideratzen zituen 6 jesuita eta 2 langile exekutatu zituen. Haien artean Ignacio Ellacuría, Ertamerikako Unibertsitatearen errektorea. 2 asteko borroken ostean, FMLN hirietatik erretiratu zen. Hegazkinen erabilera izan zen arrazoi nagusietako bat, gerrilla ez baitzegoen prestatuta aurre egiteko. 200 gerrilari hil ziren ofentsiba hartan, baina itxuraz berdinduta zegoen gerrari sekulako astindua eman zion. Gerra lehen aldiz hirietara eta El Salvadorreko familia aberatsenak bizi ziren auzoetara iritsi baitzen.
Las Mil y Una Historias de Radio Venceremos liburuaren arabera, armadak baja gehiago izan zituen, 3.000 soldadu hil eta beste 3.000 inguruk desertatu zuten FMLN-eren ofentsibaren ondorioz. Gerrilla bere aldetik, berarekin replegatu ziren hirietako biztanleekin indartu egin zen. Baina batez ere, garaipen politiko bat eskuratu zuen. Estatu Batuetako Ego Komandoko buruak, Maxwell Thurman generalak, aitortu zuen El Salvadorreko armadak ezin izango zuela FMLN garaitu. Gerrillak bide militarraren bidez, gatazkaren erresoluzio militarrari bidea itxi zion, baina oraindik negoziazioa behartzeko FMLN-ek 3 ofentsiba gehiago egin behar izan zituen. Esta es la voz del pueblo insurrecto, que retumba en las explosiones de la bomba de contacto, en la llama de fuego de la bomba Molotov, que convertirá en cenizas a esta dictadura agonizante. Vibra en las ráfagas libertarias de los fusiles del pueblo, a lo largo y ancho de nuestra querida patria. Y desde estas montañas de Morazán, heroico e invencible, la voz del pueblo, que también es canto y poesía, te acompaña en todos los momentos del combate. Trabajador, obrero, campesino, estudiante, comerciante, señoras de los mercados, que cada día te unas fortaleciendo así la organización popular. Recibe nuestro combativo y revolucionario saludo. Estos son los Trogoces de Morazán, expresión musical de la revolución salvadoreña. Mila 1982an, Nazio Batuen erakundearen bitartekaritzari esker, gobernuak eta gerrillak bake akordioa sinatu zuten Txapultepekeko gazteluan, Mexikon. Akordioa faktore ezberdinek erraztu zuten. Gerra hamarkada batez luzatu ostean, El Salvadorreko herritarren artean nekea eta bakea lortzeko nahia nagusitu ziren. Arena alderdi ultraeskuindarra alderdi politiko zibil bilakatu zen, eta FMLN-ek bere aldetik aspaldi ulertua zuen iraultzarako bidea itxita zegoela, eta gatazkaren irtenbide posible bakarra adostua izango zela. Nazio Batuen erakundearen bitartekaritza garrantzitsua izan zen gai korapilotsuenen erresoluzioa lortzeko unean. Akordioek denera 9 puntu jasotzen zituzten. Gerraren amaierari buruzko puntu batzuk zeuden, hala nola amnistia bat, gerrilaren armagabetzea eta desmobilizazioa, eta armadak printzipio demokratiko batzuk asumitzea, giza eskubideen errespetua, botere zibilaren menpe kokatzea, soldadu kopuruaren murrizketa handi bat, eta inbeste heriotz eta horrore eragin zuten bataioi berezien disoluzioa besteak beste. Akordioek polizia, sistema elektorala, sistema judiziala eta giza eskubideak, FMLN-eren parte hartze politikoa eta neurri sozial eta ekonomiko batzuk jasotzen zituzten. Akordioei egin zitzaien kritika garrantzitsuena haien implementazioari buruzkoa izan zen. Gai batzuk asko landu ziren, baina gobernuak puntu ekonomiko eta soziala bigarren maila batean utzi zuen. 5 urtetara, Butros Galik, Nazio Batuen erakundeko idazkari orokorrak, bake prozesua amaitutzat eman zuen adieraziz akordioak bere osotasunean bete ez arren, maila onargarri batean bete zirela. Txapultepekeko akordioek gerrari amaiera eman eta El Salvadorreko politika beste fase batean kokatu zuten. Arena alderdi eskuindarrak eta FMLN ezkertiarrak sistema gutxi gorabehera bipartidista bat osatu zuten. Oposizioan 2 hamarkada eman ostean, 2009an, alderdi bilakaturiko gerrillak hauteskundeak irabazi eta hamarkada batez El Salvador gobernatu zuen. FMLN-ek ez zituen espektatibak bete, jardun instituzionalean zentratu eta bere oinarri sozialarengandik urrundu zen.
parlamentuan gutxiengoan egoteak lagundu ez bazion ere, FMLNren gobernuak kritikak jaso zituen ausardia faltagatik. Abortuaren lege bat aurrera ateratzeko garaian, armadari Domingo Monterrosa bezalako gerra kriminalak gorestea debekatzeko garaian, aberastasuna banatu eta pobreziari era eraginkorrean aurre egingo zioten politikak garatzeko garaian, baina baita autokritika zintzoa egiteko garaian ere besteak beste. Honekin batera, ustelkeria kasuetan inplikatutako funtzionariekiko jarrera epela edukitzea ere leporatu zioten. Ondorioz, gobernuaren eta alderdiaren sinesgarritasuna nabarmen kaltetuta gelditu zen. Eta Maren fenomenoak eztanda egin zuen. Marak estatu batuetatik bueltatutako salvadortar gazteek osatu zituzten, bake akordioak sinatu eta gutxira, eta urteekin estatuari sekulako arazoa sortu zioten. El Salvador munduko homizidio tasa altuenetakoa zuen herrialdea bilakatu zen, eta FMLNren azken gobernua egoera onbideratzen hasi bazen ere, herriaren sektore oso zabalentzat egoera jasanezina bilakatu zen. Faktore hauen eta beste batzuen ondorioz, 2018tik aurrera egindako hauteskundeetan FMLN ondoratzen joan da. Gaur egun, herrialdeko 3. indar politikoa izan da, alkatetza bakar bat ez duen indar extraparlamentarioa da. 2019an Nayib Bukelek boterea eskuratu zuen, 30 urteko fase politiko bat itxiz eta El Salvadorren berriz sistema autoritario bat ezartzeko pauso azkarrak emanez. Boterea eskuratzetik erabateko ondorapenerako prozesu honek beste podcast saio baterako ematen du. Ez dakit noiz egingo dudan, baina pendiente uzten dut. Oye radio, venceremos desde el centro de la... Amaitu baino lehen, entzule, Radio Venceremos irratiari buruz hitz egin nahi dizut. Kontuan hartuta podcast honi FMLNren irratiaren izena jarri niola, uste dut gutxieneko aurkezpen bat zor diodala. Lehen komentatu dudan bezala, 1981ko urtarrilaren 10ean, gerrilak lehen ofentsiba handia garatu zuen egunean bertan, Radio Venceremos irrati klandestinoak bere lehen emisioa egin zuen. Irratiak gerran garrantzi estrategikoa edukiko zuen FMLNrentzat, gerrilarien eta soldaduen moralean eragiteko garaian, herritarrei, agintariei eta armada buruei mezuak helarazteko garaian eta beste. Gerra psikologikorako funtsezko papera jokatu zuen. Bere garrantzi politikoagatik, FMLNren komandantzia orokorrak harreman zuzena zuen irratiarekin. Irratiak noski ez zuen estudio profesional batetik emititzen, ahal zuten bezala antolatzen zuten, hegazkinek eta helikopteroek ikusi ez ezaten eta trasto guztiak ahalik eta denbora laburrenean biltzeko moduan, armada gehiegi hurbiltzen bazen irratiaren material baliotsuarekin ihes egin ahal izateko. Radio Venceremos, voz oficial del Frente Farabundo Martí para la Liberación Nacional. Radio Venceremos milaka errefuxiaturentzat tresna oso garrantzitsua izan zen. El Salvadorrera lotzen zituen zilborrestea izan baitzen. Erbestean emandako urteetan zehar, askorentzat haien herriari buruzko informazio iturri bakarra izan zen. Eta amaitzeko, Radio Venceremos arma bat ere izan zen. Una potente emisora. Armadarentzat irrati madarikatu hura harrapatzea lehentasunetako bat zen, eta Tlakat bataioia atzetik zuten une batean, gerrilariek Radio Venceremosen irrati emisore zahar batean dinamita karga bat ezkutatu zuten. Etsaiari hurbiltzen utzi zioten azken uneko iesaldi bat antzezteko, soilik horrek sinesgarria egingo zuelako irrati emisorea haiekin ez eramatea. Tlakat bataioiak emisorea aurkitu zuen eta gerrilla irratirik gabe uzten ari zirela sinistuta, helikopteroan sartu zuten. 1984ko urriaren 23an, Radio Venceremos garaitu zutela pentsatzen zutenean, Monterrosa teniente koronela eta armadako 6 agintari gehiago zeramatzan helikopteroak airean eztanda egin zuen. Horrela, FMLNek arerio arriskutsu bat gainetik kendu zuen, armadari kolpe gogorra eman zion eta El Mozoteko 1000 hildakoek nolabaiteko justizia eduki zuten. El 23 de octubre de 1984,
en la operación Atlacat heroico, muerte a los invasores y sus títeres, el FMLN derriba el helicóptero donde se transportaban mandos estratégicos del ejército, incluyendo el ejecutor de la masacre del Mozote, Domingo Monterrosa. Erta Amerikan, muturreko pobreziak, sistema autoritarioek eta estatu batuen imperialismoak eragindako gerrek 100.000 hildako desagertu eta ieslari eragin zituzten. El Salvadorren kalkulatzen da, gerra zibilak 75.000 hildako 15.000 desagertu eta 100.000 errefuxiatu utzi zituela. Revolución o muerte venceremos, FMLN 70ko hamarkadan El Salvadorren metatu zen indar sozial, politiko eta militar askatu zuen diktaduraren kontra. Ez zuen boterea insurrekzio bidez lortu eta gerraren lehen 3 urteetan sekulako indar militarra lortu, El Salvadorreko lurraren puska esanguratsu baten kontrola eskuratu eta etsaia ataka hain zailan jarri zuen, soilik estatu batuen laguntzari esker lortu zuela eustea. Eta gerrilla hartu zen estatu batuen babesak eta eskuartze zuzenak garaipena ezinezko bilakatzen zuela. Gerrari irtenbide adostua bilatu behar zuela ulertu zuen eta sekulako ofentsibak garatu behar izan zituen gobernuak eta estatu batuek uler zezaten alternatiba bakarra irtenbide negoziatua zela. Eskuin muturreko gobernuarekin konstituzioaren erreforma bat adostuz, FMLNek El Salvadorren zegoen estatu tiranikoa zertxobait demokratizatzea lortu zuen. Iraultzari ateak itxita, baldintza berriak lortu zituen beste tresna batzuekin borrokan jarraitzeko. Donde transitará la paz y la justicia de nuestro pueblo. Atilio Boroni nonbait irakurri nion Latinoamerikako historian mugimendu emanzipatzaileek askotan ezinezkoa zenagatik borrokatu behar izan zutela oinarrizko gauzak lortzeko. El Salvadorren kasua da. Eta hala eta guztiz ere, El Salvadorrek erakusten digu bizitzen ari garen garai hain volatil hauetan ze auskorrak izan daitezken estrategikoak ziruditen lorpenak. Bukelek 5 urte daramatza boterean, baina ikusita nolako babesa duen, oposizioa ondoratu dela eta zenbait gobernurentzat eredu dela, ematen du bere involuzio autoritarioa hasi besterik ez dela egin. Un pueblo heroico como el nuestro merece la victoria, no le fallaremos. A ver, combatiente, aviéntese, compadre. Saioa amaitzeko, Carlos Enríquez Consalviri eskerrak eman nahi dizkiot, eskainitako arretarengatik eta bidalitako korteengatik. Santiago Ezizenaz ezaguna, Radio Venceremosen lokutorea izan zen gerraren lehen unetik amaitu zen arte, eta orain El Salvadorreko hitzaren eta irudiaren museoaren zuzendaria da. Eta Lukasi ere eskerrak eman nahi dizkiot, zalantzak argitzeagatik eta saio hau inspiratzeagatik. Eta honekin gaurko saioaren amaierara iritsi gara. Ongi izan eta aurren arte. Por los cerros, vaguadas y volcanes, se oye el canto ancestral de Torogón. Sus cantares impulsan mis afanes, mi divisa es ver libre a mi nación. Sus cantares impulsan mis afanes, mi divisa es ver libre a mi nación. Mi descanso es cumplir con mi tarea, mi alegría es cumplir con mi deber, para que el mundo más humano sea. Hemos jurado luchar hasta vencer, para que el mundo más humano sea. Hemos jurado luchar hasta vencer.
combaten la necia explotación. Mi familia es todo el pueblo pobre, mi madrecita es la revolución. Mi familia es todo el pueblo pobre, mi madrecita es la revolución. Por los cerros, vaguadas y volcanes, y oye el canto ancestral de Torobón. Sus cantares impulsan mis afanes, mi divisa es ver libre a mi nación. Sus cantares impulsan mis afanes, mi divisa es ver libre a mi nación. Mi descanso es cumplir con mi tarea, mi alegría es cumplir con mi deber, para que el mundo más humano sea. Hemos jurado luchar hasta vencer, para que el mundo más humano sea. Hemos jurado luchar hasta vencer. Radio Venceremos, rompiendo cercos.